Egunon Jainkoak, ETB-ko ikusentzule maiteok, ongi etorri gaur bidean egingo dugun saiora. Santutasun esenplu berriak sortzen dizkigu Jainkoak etengabe. Gaur, San Alfonso Maria Ligorio jorratuko dugu. Napolin jaio zen, lege gizona, baina epaiketa garrantzitsu bat galdu ondoren, zuzenbidea utzi eta Elizaren zerbitzura sartu zen. 30 urte zituela apaiztu zen. Gure salbatzaile Jesukristoren eredua jarraituz, Alfonso Mariak behartzuei berri ona hotz egiteko sortu zuen Erredentorearen misiolarien kongregazioa. Misiolari lanaz nekearen nekez agortuta sentitu zen. Jesusek lan gehiago eskatzen ziola eta berak lankideak bilatzeari eta euren formakuntzari eman zion garrantzia. Beranduago, emakumeekin Erredontorearen erlijiosak eratu zituen, biziera kontemplatziborako. Jesus gure artean bizi izan zen txiro eta pekatariei Jainkoaren maitasun errukiorra gertuz, haren hitz biziak giza bihotza elikatzen du eta gizon emakumeen historia askatasunean eta zenide elkartasunean eraikitzen du. Alfonso 76 urte bete ondoren izendatzen dute gotzain. 13 urtez arituko da bere Lizbarrutiak gidatzen. 80 urteekin erretiro hartzen zuen, baina 81 urte zituela hil zen. Behargin neka ezina zen. Minutu bat ere ez galtzeko erabaki hartua zuen. Eta horrela, 111 idazlan burutiz zituen. Batzuk oso arrakastatsuak. 20.000 argitalpen, 70 hizkuntzatan. Hori ez da marka makala. Eliz gizona bezala, herri xearen evangelizatzaile lanetan aritu zen, eraberritze espirituala bultzatuz, bereziki otoitzaren bidea azpimarratuz. Behin esan zuen, misio batean sermoi bakarra ematekotan, otoitzari buruzkoa litzateke. Etengabe egin behar dela otoitz eta ez dela etzi behar evangelioko pasartea gogoratuz. Esaten zuen, Jainkoak maite zaituzte, maita ezazue jauna. Otoitzean, berau, ez da nekatzen Jainkoaz maite mintzeko grazia eskatzeaz. Ta mundu honetan inork ez du einbeste nabarmendu otoitzaren garrantzia. Evangelioa beti aldamenean zuen. Otoitzean eskatzen duzuen edo zer gauza, sinetzi lortu duzuela eta emango dizue Jainkoak. Eta otoitzean ari zaretela, barkatu inoren kontra ezer baduzue. Zeruko aitak ere zeuen utzegiteak barka dezaizkizuen. Eta esaldi ederrak ditu, soroak, itsasoak, loreak eta fruituak. Zenbat gauza eder egin zituen Jainkoak lurrean, bere maitasuna erakusteko. Zeruan zenbat gozamen izango ditugun prest. Ibai eta errekako ura, atsedenik gabe itsasora duan bezala, gure ontasun bakarra den Jainkoa bilatu beharko genuke. Txoritxuek kantuz gorrizten dute Jainkoa. Presta ditzagun guk ere maitasun kanta ederrak. Gabon kantak badute egile. Skarlati, Pergolezik eta gure Alfontsok musika irakasle bera izan zuten. Caetano Greco. Gure Alfontsok 6 Gabon kanta ezagunak eta ederrak sortu zituen. Jesus gurutzi hiltzatuaren aurrean unkiturik gelditu zen gure santua, artean gazte zela. Gurutzeko Kristo hartan gogo eta egiten du. Jesus, oroi zaitez nitaz. Eta Jesusen, gaur nirekin izango zara paradisuan. Eta Ligorio santuak, maite zaitut Jesus. Eta zuregatik gurutzean josita hil nahi dut. Zu niregatik gurutz hiltzatuta hil baizinen. Jesusen bihotzarena bultzatzen du. Debozio bikaina da Jesukristok dakarkigun maitasuna maiz gogoetan nausnartzea. Debozio ofiziala izan baino lehen, Alfonso Jesusen bihotzari 9 bat idatzi zion, maitasun ariketa bezala.
Sakramentu santuari gurtza otoitza onela argitzen zuen. Adizkideak bere adizkideari hitz egiten dio, bitartean batak isilik dirau besteari hobeto entzuteko. Hoi Jesus guganako maitasunagatik sakramentu honetan gau eta egunez zaudena. Bihotza zamurtasun erruki horrez gainezka gure zain zaude beti, guztioi aurrera egiteko. Zorioneko loreak, aldarekoak, egunez eta gauez Jesusen ondoan zaudetelako. Nik ere zeuena entzera Jesusen ondoan egon nahi nuke, eta hil arte nire maitasuna ari eskaini. Jainkoaganako maitasunean gogo beroz iraun nahi duzu? Maita ezazu otoitza. Bera da jainkoaren maitasunaren labean, auspo bedeinkatua, espirituaren zua pizten duena. Ama Virginari denon alde eskatzen diogu, bai. Gaztetan, Ama Virgina margotu zuen, margolari mutilak, eta urte batzu geroago, Mariaren goralpenak deituriko liburua aterazun Alfonsok. Liburu horrek 1000 argitalpen inguru ezagutu ditu. Ama Virginari oso abesti ederrak eskaini zizkion Alfonso Ligoriok. Eta esaten du, zenbait obra argitaratu ditut gai espiritualez, baina uste dut ez dudala hau baino onuragarriagorik egin, otoitzaz ari naizelarik. Albanu, liburu honen alebana opartiko nioke fededun bakoitzari. Denok uler dezaten otoitz egin behar dugula salbatzeko. Lagunok, beste santu haundi batengana hurbildu gara. Gaurkoz nahikoa da. Igander arte ondo izan, agur.